Bihar asteazkena. Asteazkena da, orduan, bueno, hasiko gea, aber ipintze digute. Bazkariarekin. Orduan, proposatzen duena da, bazkaria eta afaria. Beraz, gosaria nahi duenak egin dezala nahi duena. Vale. Hori nereak esaten dut, Bueno, nereak proposatutako menua oraintxe bertan. Apunta dezakezu, Bai, hartu papera eta apuntatu, Olaia gero ez dezute. Vale, biharko bazkaria, zer? Venga, bueno, hemen jarri ditugu adibidez, lekale batzuk, komentau genitxun lekaleak oso importante ziala, gure immunitate sistema sendotzeko, orduan jarri ditugu lekale batzuk, baina lekale jakin bigarren platera direla, orduan aurretikan jarri beharko ditugu barazki batzuk. Ez izateko betikoa, jarri eta adibidez, barazki horiek izan daitezkela beteak, hartu adibidez kuiatxoa, kalabazina, bete, beste barazki batzukin, tomate saltzakin, edo nahi zutenakin. Alabean egiteko modukoa edo? Hori da, edo plantzan indaitezke, eta gero bete, errazago itzateko, eta gozu. Eta dilistetan, normalian patata sartzen da adibidez, patatan ordez modernogo izateko izan daitezke inoki batzuk adibidez, baina hori, ariketa gutxi egiten baldin badeu, patata hori kendu eta listo. Eta besteak. Bai, noski. Hori bazkarirako, eta hau bazkaldu ondoren, afari ordua heltzen denean, nereak hau proposatzen. Zeo zer berezi jarri dizuetze, oso bogan jarri dira takoak adibidez, orduan, zertan fijatu beharra daukegu hauetan, importanteena da, ez frigitzea produktua eta saltzak, orduan, adibidez, beti sartzen zaie, oliaskua edo pau dolakuak, eta horiek ondo legoke, barazkiak ipintzean barrun perfecto, piper batzuk, edo intxalada, edo aguakatea, baina aguakateakin adibidez espasa gabea danez, eta grasa danez, espasa gehiegi. Eta gero, saltzak botatzekotan, gutxi bota. Eta listo, esan daiteke. Ikusten dut, edateko ura proposatzen duzu. Hombre, noski, ura eta ura, baten batek orgoitikan egongo da. Ez dut komentariorik egingo. Ostegunean gaude, bazkarian, ura berriro. Baina jatekoa zer da proposatzen duzuna. Badidez, barazkiak bestera batea, beti egosten ditugu edo, baina jarri ditut adibidez espinaka batzuk, zerba batzuk, horiek inditzazkegu salteatu, fruitxule hor batzukin, edo, eta gero... Baratzuria bota dezaket, ez? Baratzuria perfecto. Eta gero, bigarrengo plater batean, txitxarroa adibidez, zegozua. Berdela asko dago. Berdela, hori. Berdela be, ez? Bai. Eta bi egunetan ja sardinak hartzera dijoazte, osea, sardinak ere izan daitezkek, zegozuk, bale? Ura berriro esteguna faltzeko. Eta barian jarri dugu adibidez, ontxona aski bat. Oso gozua da ona, bi arrautz bota ditzazkegu betego gelditzeko, eta ondo. Osteguna pasatu da ostiralera, helduko gara bazkaltzeko nerea, zer proposatzen diguzu? Bueno, hemen, ze jarri egoten. Asko, ez da? Nahazin dira, eta afaria jarri didate, baino lasai. Hau afaria da? Hau afaria da, baino lasai. Afarian jarri dugu adibidez, barazkiekin itxeko lasaina moduko bat, izan daitezke, ez dakit, albergina, berenjena, erabili, kapak itxeko, eta gero beste gauza batekin, atunakin edo, eta gero jarritat zeuden palomitak afarirako... Krispetak. Pixka, pelikula jartzen baldin badeu familian, izan daitezke, baino ez erosi pakete horiek, baizik eta sartaginean. Sartaginean hartoarekin? Hartoakin, oliu pixka bat bota. Karamelo, mantekilla. Hori gutxi. Lanekin. Mantekillarekin eder oso onak izaten dira, Mantekilla rakatunga. Eta bazkal orduan jarrita ditugu adibidez. Garbantzu batzuk, txitxirio batzuk, baina prestatuko ditugu entxalada modura. Adibidez, pepino pixka batekin, luzokorrekin, edo tipulakin, eta, bestera batea. Ez izateko beti, bero, edo, eta etorriko dia gainera, bero egunak, Orduan entxalada moduko bat, Hori da. Oso ondo. Oain daukaguna da, larun bata heldu da. Azte buruan gaude. Ez dut komentatuko larun batean. Bueno, komentatuko. Nerea, zer, Javier, esango diot. Letxuga, ez? Ez, letxuga, ez. Aizu, aste osoan ura edaten. Larun bata heltzen da,
ura ez den beste zerbait gutxi baldin bada ere ardaiteke. Nik ez dut gomendatuko. Vale, pues ya está. A ver, Baskarirako. Hor dugu, entxalada bat, eta ikuste duzu entxalada ez du da zertan izan behar dana berde, vale? Eta ez du berderik izan behar, baino pixkator berezi prestatu. Kolore asko. Hori da. Eta adibidez hemen brotxeta batzu prestatu ditugu, txala jarrita eta frutekin adibidez, zehazkatuta hola, eta gozu gelditzen da, adibidez pinakin edo bai, oso gozu gelditzea, bai, ananakin. Bueno, larun batean afaltzeko, a ber, zer proposatzen digun Nereak. Patata tortilla! Patata festa, egingo dugu etxea. Patata tortilla. Gabiltza familikoekin, bai, eta oso tradizionala da azkenian, bai, orduan egin dezakegu patata tortilla, beti ere egin behar deguna da frijitzen ditugunean patatak, jarri paperi batean, kentzeko pixkat, olioa kentzeko. Hori da. Eta beti ere egin behar deguna da aurretikan, zeo zer lehenagotikan hartu ez jateko hainbeste patata tortilla, bai? Orduan, jartzen dugu entxalada bat, horrekin ja mastekatzen dugu lasaitzen gea eta lasaituta gaudenian. Feta? Edo gazta... Bai, edo gazta fresko, bai, osondo. Bai, feta, probatu nun zera patatak egostearena, Bai, eta? Ondo. Egia zen ez neuka konfiantza askorik, baina ondo. Gauza bat egingo dugu, larun bate arte helduko da Nereak proposatutako menua, zeren igandean ja zuek jai hartu. Venga, va.